azken ekitaldira heldu gara eta itxiera emoteko edo bueno, gugo segoteko izan da Nekane Agirre eta bere lekuan Eneko daukagu eta beste alde batetik hizkuntza politikatik Lorea Bilbao anderea. Orduen bueno, bi eri eskerrik asko etortzeagatik eta emonde euskuzuen babesagatik berba batzuk zeinek Loreak zeuk bai. Bueno, egi esan suplenteak arabiok, ni be Xabier Aizpurua zailburu ordearen izenean etorritakoanaz. Beraz, suplentea baina plantilla de lujo daukagu eta dano palio dugu hemen zer esateko. Ia, lehenengo eta behin, lehen komentatu izan dozue kibikili eta zerbait. Bueno, nik argitu nahi neuke kibikili orain arte behintzat nitak idanik ez dala sekula desagertu. Orduan bai, egia da, beste bide barri bati ekingo dautzola hemendik aurrera, baina ez desagertuta egondalako. Bai, bastakit urtean zehar alegitziago, ekintza gitziago eta horrelakoak, baina desagertuta ez da egon. Orduan, lehenengo eta behin hori argitu. Gero, aurrerantza bidean be, esan, ba, bueno, norbait aproposa izan badaiteke, ba, kibikibiren testigua Retolazaren gandik jasotzeko, uste dodala, bete-betean asmatu dugula, ze ikastolen elkarte izango da, aurrerantzean ekintza hori aurrera eroango dagoena, ez? Eta orduen kontuan hartuz, kidikili aldizkari horren helburua dela irakursaletasuna umeengan, ba, indartzea eta bideratzea, ba, uste dut ikastolen elkarteak hartzea, ba, benetan posgarri dela. Eta neupe, ba, bueno, hainbat urtetan ekindotzat lanari kidikidin, eta, ba, bueno, postunaz, Retolazaren izena aipatzeaz, ez uste dut benetan merezi dagoela omenaldia eta, bueno, ba, beragaz hainbat gozo ikasi dugu zala behintzat nire adineko gaztea pai eta ez bakarrik euskerea, euskaltasuna be kirikiriren eskutik askok eta askok ikasi duguna, ez? Eta orduan, ba, bueno, uste dute baten bat behintzat hartu behar badugu bide honetan berori dana. Beraz, emetik omenalditxoa Jose Antoniori. Eta, bueno, ba, zeo zer esatekotan, bizkaieraren ondarea, egia esan izarritan, ez dakit, arduretute moduan gelditzen az, ondarea gora eta ondarea bera, taltxorra gora eta taltxorra bera azten garenean, ez? Uste dut, bai ez, ondare importantea daukagula, altxor itzela dala, goraipatu behar dugula orain artekoa, baina nire eretxirako egin behar duguna da, guzti horregaz konstiente gara, eta nitak idana, 20 urte behintzat badaroagu horretaz kontziente egiten eta sensibilizatu nahian, eta orain beste garai bati ekin behar dutzagu. Euskerea eta bizkaierea biatira 2001